Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6:17 diren honetan, Rayok eta Realak Vallecas futbol zelaian jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Bina egin dute eta horren ondorioz Realak garaipen bolada onari amaiera eman dio gaurkoan. Lehenik eta behin gogoratuko dugu Rayok lehengoan Las Palmasi Kanarietan irabazi egin ziola 1-1 emaitzarekin, aldiz Realak 1-0 irabazi zion Mallorcari, beraz biak ala biak dinamika oso onean heldu dira norgehiagoka honetara. Eta beti berezia izaten den norgehiagoka bat izaten da, bi zalegoak oso ongi eramaten dira eta alde horretatik norgehiagoka sanoa izan da. Realak aldaketatxo batzuk egin ditu, bai Patxeko eta bai Turriente sartu ditu 11koa, baina orokorrean Imanolek txapeldunen ligako eskema hori jarraitu nahi izan du. Buñolen aurka ziur aski asteazkenean egingo ditu aldaketa gehixeago, baina gaurkoan behintzat bere eskema nahiko garbi utzi du. Zubimendi, Brais, Oiartzabal, Kubo, Barrene denek jokatu dute gaurkoan eta hori aipagarria izan da. Norgehiagoka nahiko nahasia hasi da, batez ere Reala ez genuen oso distiratsu ikusten eta beste alde batetik berriz Rayo oso oso grinatxu bat ikusi dugu, ez? Grina handiko taldea da Franciscorena, oso goian presionatzen du, beti aurkariari arnasik hartzen ere askotan ez dio uzten eta gaurkoan halaxe egin du Franciscoren taldea. Goian oso ongi presionatu du, horrek Realari galarazi egin dio askotan ere baloia atzetik ateratzea eta horren ondorioz txuri urdinek alde horretatik sufritu dute. Bestalde Kubok eta Barrenetxeak noski euren egaletatik arriskua sortu dute. Behar bada esango dugu Barrenetxeak Kubok baino gehiago gaurko egun honetan, baina biek ala biek asko asko sortu dute eta hori izan da inbatean Realaren norgehiagokako heldulekua erasoan etzegoenean. Bestaldetik berriz, Turrientes ez du gaur behar bada beste egunetan bezain ongi ikusi norgehiagoka hasiera horretan, ez? Parte hartze gutxirekin, espazio edo leku gutxiagorekin ere ikusi dugu Beasaindarra gaurkoan, baina hori Rayoren meritua izan da, nabarmen, nabarmen, eta Realak horri egin behar izan dio aurre, eta lehen albiste txarra Realarentzat 31. minutuan iritsi da. Aurretik ere zituen Imanolen taldeak aukera asko asko ere sortu, baina Florian Lejenek badakigu zen olako jaurtiketa duen areaz kanpotik eta urrutiko distantzietatik faltetan, eta frantziarrak jaurti Remirok ahalik eta egaleren desbideratu du baloi hori, baina hortzen Mumin eta bi atzelariren artetik eta Remiroren hanka artetik 1-0 egin du atzelari Rayo Vallecanoko atzelariak. Horre hori Realarentzako lehenengo belarrondokoa izan da, baina hortikan aurrera txuri urdina jada beste pentsamendu batekin hasi dira, askoz ere erasokorrago, pare bat korner ere atera dituzte eta 41. minutuan iritsi zaio saria Realari. Ander Barrenetxeak, Marcelok eta Roberto Carlosek euren unerik onenean egingo zuten erdirak eta bikain bat egin dio eta Mikel Oiartzabalek bere ointxarrarekin, kasu honetan eskuinarekin, maixuki sartu du gola Dimitrievskiren aurrean eta horrek urak behintzat lasaitu ditu txuri urdinen aldean. Gero ordea lehen zatia amaitu denean, bigarrenean oso oso parekatu hasi dira bi taldeak. Behar bada esango dugu Realak beste martxa bat ere sartu diola bere presioari eta horrek pixka bat Rayo pixka bat deserosoago edo ibili duela, eta 66. minutuan penalti argi bat izan da, kasu honetan Patxa Espinori Amari Traoreren barkatu Take Kuboren erdirak eta horrek eskuan nabarmen eman dio area barruan, epaiak penaltia adierazi du eta Oiartzabalek bere gaurko bigarren gola egin du, Maixuki orduan ere Eibartarra, eta hor Realak 1-2 ipini du hala ere, norgehiagoka asko, asko gelditzen zen, eta Rayo badakigu ez dela azkar etxitzen duen horietako taldea, eta horren ondorioz oso oso erasora joan da Franciscoren talde, hain erasora non Kike Perez bai atera du Unai Lopezen ordez eta hor zelai erdian oreka gehixeago emateko, baino gero Camello, De Frutos eta Falcao sartu ditu.
Hor ikusi dugu benetan Rayo zertara zioan, eta gero 5 minuturen faltan Bebe sartu du Rayo, beraz oso oso erasora joan da. Eta Realaren aldetikan esan behar dugu Jonander Olasagastik aspaldiko partez minutuak izan dituela. Lehengoan ikusi genuen edo esan genuen, hobeto esan da, ez zituela minutu asko izan orain artean jokalari donostiarrak, baina Imanolek eman dizkio gaurkoan eta ongi bete ditu, naiz eta 91. minutuan Bebek gol ikuskarria egin duen. Benetan ikeragarria izan da, mutiko honek beti izan du ahala eta beti izan du ausardia, hori distantzia oso oso handietatik eta beste inor pentsatu ere egingo eluken distantzietatik baloia jaurtitzeko. Gaurkoan ordea hegaletikan hartu, barneraka sartu da jokalari portugaldarra eta Remiro izkinetik sekulako gola egin dio. Benetan gol ikusgarria sartu du Bebek, eta hori Realarentzako belarrondoko handi xamarra izan da, eta hortxe amaitu da norgehiagoka. Gero egia da Amari Traorek erdirak eta zoragarri bat egin duela, eta Umar Sadikek bere errematea kanpora bidali duela, baina hori izan da Realaren azkena. Baina benetan Beberen gola ikuskarria izan da, eta esango nuke jardunaldikoa orain gelditzen diren hiru norgehiagoketan nekez ikusiko ditugu halakoak. Kontua kontu, Reala 5. geldituko da 19 punturekin, Champions postuetatik 3 puntu eta 3 puntutara, eta Rayo aldiz 7. postura igo da. Betis bera ere aurreratu du, eta une honetan 17 puntu dituzte Frantziskorenek, beraz oso oso dinamika ona Vallecaseko taldearena ere. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur!